Kristo subidoiakin nator. Bai. Twitter ezagutzen ari naizelako. Berria naiz Twitterren eta flipatzen nago. Benetan flipatzen. Eske Twitterren zenbat ideien inguruan, zenbat ideia eta danak fidagarriak bertan danak hor, Da pasada bat. Ni adibidez orain tesi moduko bat nago egiten, euskeraren inguruan, eta gauza pila bat ikasi ditut. Pila bat. Zuek adibidez, bazenekiten Jainkoak mundua sortu zuenean gaztelera ere sortu zuela? Bai. Horregatik da gaztelera Dan eta Ebaren garaitik hizkuntza ofizial bakarra mundu osoan. Bai. Eta bueno, tamalez euskaldunok isilik egoten ginen beti, ez? Komunikatzen ginen, keinuak egiten eta soinuak botatzen. Baina normalean isilik egoten ziren gaixoak, bai. Bueno, 19. mendera arte, Gure Sabino Arana santua iritsi zen arte eta euskera asmatu zuen arte. Bai, zerutik jetxi zen, Bere karpeta urdinarekin besazpian. Txulito, lurrera gota. Tarain ikasi zuek guztiok nik asmatutako hizkuntza, hau! Super txatxia! Eta Euskalduno begiratu zioten en plan, tipo hau ez da normala, ez? Baina, orduko Euskaldunak oso txintxuak zirenez, euskera ikasi zuten 2 egunetan. Bueno, 3, asko jota 4 egunetan. Ez orain euskaltegira zoazten guzti hoie bezala, B2 ateratzeko ez dakizen denbora goten zaretela hor. En fin, bega, harira. Kontua da, Sabino Aranak euskera asmatu zuen momentuan, ze gertatu zen? Existitzen ez ziren euskalki guztiak galdu egin zirela. Bai, eta gero dena okerrera juntzen, ze batua ere etorri zen, eta existitzen ez ziren euskalki guzti horiek 2. aldiz galdu egin ziren. Orain, galdetuko diozue zuen buruei, baina, posible ez? Existitzen ez den zerbait galtzea. Bueno, errexea erantzuna. Zuek guztiok, oraintxe bertan, burua janda zaudete D ereduaren erruz eta ikastolen erruz. Bai. Eta zuaitzek ez dizuete basoa ikusten uzten. Horregatik niri etzait gustatzen, Twitterren sartu nahi zenetik, D eredua etzait gustatzen. Ez, joder, zertarako behartu gure ume gaixoak asmatutako hizkuntza bat ikastera, artifiziala. Zertarako bilingueak izan edo trilingueak, Zertarako beteko ditugu haien burmuintxo txikiak, garrantzitsuak ez diren gauzekin. Begira, ez dakizuek, baina nik argi daukat. Urrengo udan, Madrilera eramango ditut udalekutan. Benetako hizkuntza popular bat ikasi dezaten. Eta tipo esaldi hauek, ez? Ai, como la gusta que la digan que es tope cool. Edo ez dakit. Me parece de que estás tope out. Es que ze sonoridade, ze gauza, ze... Bueno, edo adibidez. ¿Por qué no hacemos un brainstorming, no? Sobre la clase de jogging que hemos hecho después de spinning. Es que niri oioi purdia jartzen zait, hau entzutearekin, ez dakizuei, baina... Bueno, eta beste gauza bat esango dizuet, oso garrantzitsua hau, Twitterren ikasi detela ere, behin euskera ikasita, gero ezin da hizkuntza gehiagorik ikasi. Eta hori putada bada, ze gero ezin da bidaiatu. Eta guztio dakigu bidaiatzea dala gure herriarekin eta gure hizkuntzarekin daukagun obsesio hori sendatzeko bide bakarra, ez? Horregatik hemendik, benetan, eskerrik asko bihotzez, Twitterreko erudito guzti hauei, zuei esker begiak zabaldu zaizkidalako. Eta ez pentsa, nik asmatu dudanik, gaur esandako guztiak, ez? Benetan Twitterren aurkitutako gauzak dira. Bai, orduan zein izango litzateke gaurko moraleja? Ez eraman zuen seme-alabak eskolara, ez eraman zertarako gainera musukoa jarrita egun osoan, ez, etxean gelditu daitezela. Ordenagailua zabaldu, jarri Twitter, eta egin dezala bere lana, listo ka listo. Eskerrik asko.